gaztetan irakurri genituen, eta nik ere bain eskiaren ipuinak, informatuak, geroztik erabat ahaztua nuen. Eta orain dela 3-4 bat urte, Inazio Mujikak izena esan leke, noski, eta arek esan da, jakin nuen, deia zegoela, honen ipuin batzuk aukeratuak zirela, ipuin sorta bat, eta horien nork itzuliko Eusko Jaurlaritzak literatura unibertsalerako deia egin zuen, eta lehia noski. Hori itzulei nahi zuenak, lehagin bat, ipuin bat, kasu honetan Eguzki Kolpea horren titulua duena bera. Hori euskeratu, eta, gero hortik aukeratzen zuten zeinek itzuli 17 ipuin horiek. Quirogaren kasuan, hitzaurrean bertan dio da moduan, ikusgarria da, nolako paralelotasuna duten bere bizitzak eta bere obrak. Hain zuzen, 17 ipuin hauetan kontatzen diren istorioak, giroa, tokia, personak, mundu batean jokatzen duten, dabiltza, bera ere tarte hortan zen, bera ere ez da agertzen protagonista moduan inongo ipuinetan, baina bera hor bertan bizi zen, hango Guarani, hango Paranan, hango animali, suge eta hango arriskuetan eta ezinetan. Naturaren indarra agertzen da beti, eta gizonaren ezina naturaren indarraren handiaren kontra. Eta, hor aipatzen dudana da, hain zuzen horixe da, nire hitzaurre horretan. Alegia, islatzen den, ipuin horietan islatzen den giroa, oianekoa, oian gogor horretakoa, persona bizi duten, hor bizi diren personaien mundu hori islatzen da primeran Quirogak bakarrik dakien moduan, beste gauza bat nabaria ere baita, behin Quiroga irakurtzen duenak, bere izten duela beste literatura moldeetatik baduelako zerbait original, berea, bere berezkoa, beste inork oraindik hartu ez duenaz. Itzulpenean bat dira alderdi gehiago ere, baina nik aipatu nahi nuke hemen gertatzen den zailtasunetako bat, da lexiko kontua, ez? Hemen lexikoa berezia da, berezia aparta, diferentea, tokiak, giroak, urrutikoak, aspaldikoak, eta basoan bizi zuten harek markatzen duena, oski. Eta gure Quiroga jaunak bazuen ohitura bat eta desio bat ez itzultzeko behin ere berak aipatzen zituen hitzak, bai Guaraniatik eratorriak, bai portugesez daudenak, bai indioek erabiltzen zituzten kontuak, sekula zituen beko zeatan, oharretan, adierazten, beren esanahia alegia. Eta orduan, bera olako asko datoz, suge, landare, botika modukoak, janaria, eta horrela gauza gehiago suge izena jararako zu eta barrak ez. Batzuetan datozen bezala erabili bara izan dut, eta beste batzuetan, esan dudan bezala, euskera baliatu dut, eta primeran baliatu ere, eta nik uste dut, ondo etorri dela euskeraren hizkuntzaren parekotasuna hango zenbait gauzekin batez ere janariaren aldetik. Jaso, janedan, nik gehiago egin dut, esango nuke, zaharretatik, azken literatura berri unibertsaletik baino. Nik garai bateko
auspoak eta kuliskak eta abarrak amorratuta janituen, beti ere papela eta boligrafo eskutan nituela, eta hortik hasi zitzaidan ere nik uste literatur batenganako afizioa eta zaletasuna. Geroztik noski, euskaraz atera direnak eta gutxiago beharbada kanpoko literatura, horri ibili izan du naiz ni, ez? Hortik jaso dut eta hortik jandu. Gero nik literatura diferentea egin dut, hiru adar horiek, ez, berso jarriak, narrazio motzak eta itzulpengintza, hiru horietan. Novela potolorik eta ez dut buruan ere. Eta gaura, mendi oso garai eta kasik inork ukitu gabekoaren azpiko aldeko ibilbidean, aparta zegoen batez ere. Zoru guztia bide zen denean eta bistak emana ahal guztian, argi izpi zuri izoztu ez zeharrera gurutzatua zegoen. Zuriarena haintzen bizia, ezen lurrak alde ilunetan huts egiten zuela baitzirudien osin beltzean. Goian, alboetan, basoaren arkitektura ilunpetsuan, argitriangelu luzeek jaistera egiten zuten, enborretan estropozu egiten zuten, zilarrezko isurian behera korritzen zuten. Mendi oso garai eta misteriotsuak sakontasun fantastikoa zeukan, zeharkako argiez blaitua, katedral gotikoa bailitzen. Barruti horren sakonean, noizik eta behin, urutau baten hauen dardaritsua lertzen zen, kanpaiots baten moduan. Urutau guarean hieratik, uru, hegazti, txori, tau, mamu, iratxo. Gaueko txoria, luma nabar ilunekoa eta moko oso pitzatua duena. Gauez, alarau egiten du.